atzerriko entrenatzaile bat, jokalari bat etortzen baldin bada klub batetara eta gaztelera ikasten hasten baldin bada, beak erabakitzeu jokalari horrek, entrenatzaile horrek, noiz eman berdun prentsaurreko bat gazteleraz, beak erabakitzen du. Zu galdetzen duzu, erderaz ditzengo duzu, eta beha esateu, ez naiz oandik oso eroso sentitzen, igual baita ere badaukat, publiko hitz egiten nahi da, eta beha baita ere klub baten ordezkari da, eta beak nahi du baita ere bere irudia zaindu, normala da bezala, publikoki ateatzean edozein pertsona bezala, eta orduan beak esaten badu, ez naiz gai sentitzen erderaz, behar detena adierazteko, eta denbora gehiago behar det, edo nahi odet, inglesez hitzen adibidez, eta itzulpena inez. Hori adibidez, esaldi berdina euskaldun batek esaten baldin badu, eta esaten baldin badu, ez naiz erderaz hain eroso sentitzen, ez naiz ni sentitzen, ez naiz gai nik esan behar nukena, eta gaina partidu baten, o kontestu horren arabera baita ere urduri jarri naiteke, edo igual naho oso momentu puntual baten ez dakiz zer galdetuko diate, eta nire reflejuek ez die hain azkarrak beste hizkuntza baten, ez naho eroso, nahiago dut euskaraz hitz egin gazteleraz baino, eta denborakin igual egingo dut, hori ez dago hartuta. Hori euskaldun batek ez dauka esateik. Beste ozein hizkuntzatako batek bai, eta hori errespetatzea, eta gaina ulergarria da, eta oso demokratiku, eta oso ondo gelditzean kontu bada ez.